Euskarak 365 egun dinamikaren barruan, 2018ko Euskararen egunerako, Eusko Jaurlaritzak eta Topaguneak Euskaraldia 11 egun euskaraz ekimena martxan jarri dute, euskararen erabilerarekin lotuta, hizkuntza ohiturak eta gizartea pizteko. Elkarlana oinarri, herri eta hiri bakoitzean, udalaren eta euskara eragileen indar metaketa da abiapuntua. Eta horrela, udalerri bakoitzean programa garatzea. Helburua da euskara gehiago praktikatzea, euskara dakiten helduak piztea, beren eguneroko harremanetan euskaraz aritu daitezen ulertzen duten herritar guztiekin. Euskarazko komunikazioa bermatu nahi da, horretarako dakitenei hitz egiteko gonbidapena egingo zaie, eta ulertzeko gai direnei hartzaile aktibo bihur daitezen eskatuko. Izan ere, elkarrizketa elebidunak sortzea oso pauso garrantzitsua da. Euskara ulertzen dugun guztiok, lehenengo hitza euskaraz egingo bagenu, hirukoiztu egingo litzateke Donostiako euskararen erabilera. Bideo honetan, bi parte hartzaile mota egongo dira, ahobiziak eta belarri prestak. Ahobiziek euskaraz egingo diete belarri prestei, eta euskaraz ulertzeko gai diren guztiei haiek gaztelaniaz erantzun arren. Era berean, ez ezagunei lehen hitza gutxienez euskaraz egingo diete. Identifikatzeko txapa izango dute. Belarri prestek berriz, euskaraz dakitenei, beraiekin euskaraz aritzeko gonbita egingo diete, eurek euskaraz zein gaztelaniaz erantzun arren. 11 egun euskaraz ekimena Euskal Herri mailakoa da, eta herri zein auzoetan euskararen argia piztuko du, eta horrekin batera herriz herri lurralde osora hedatuko da. Alde batetik pertsonak piztuz ahalik eta pertsona gehien euskaraz gehiago egitera animatuko duen ekimena aktibatuz. Eta bestetik entitateak piztuz. Euskaraz bizitzea errazago egingo duten babes neurriak hartuz. Dinamika horretan parte hartzeko prestagoen hiritar orok izena eman beharko du, bakoitzaren papera identifikatu eta euskararen sarea sortzeko. Erronka da Donostian 16 urtetik gorako ahalik eta pertsona gehienek 11 egunez euskara erabiltzea 2018ko azaroaren 23tik abenduaren 3ra. Zu ere piztuko alzara. Donostia egunero euskaldunagoa egingo dugu.